Eixo, arratsaldeon eta ongetorri gaurko hitzaldira. Gaurkoan Birreal aplikazioari emango diogu begirada bat eta honen inguruan hitz egingo dugu. Bale, Birreal pixkat Instagramen nolabait tokia hartzeko sortu zen, baina beste kontzeptu sortzen batzuk aplikatuta. Bale, ez da bere kontzeptu berdina, baina antzeko zer. Bale. Bueno, betiko moduan hitzaldian zehar kezkaren bat edo zalantzaren bat balin baukazue, komentarioan atalan idatzi, eta izan behin begiratzen joango naiz eta zalantza horiek argitzen saiatuko naiz, bale? Bueno, Birreal, bale, gaur egungo aplikazio asko bezala, sare sozial bada, eta lagunekin irudiak partikatzeko sortutako aplikazioa da. Vale? Instagramen antzekoa, baina beste kontzeptu batekin. Orduan, zer da, zehazki? Animatu erabiltzaileak beren argazki bat argitaratzera eta une zehatzetan iragazkiri gabe eta irudiak editatu gabe. Gaur egun, badakizue, bai aldizkarietan eta horrelako, Instagramen eta toki askotan, erakusten dizkiguten argazki horiek nolabait aldatuta, modifikatuta egoten dira. Vale? Filtroak aplikatzen dira, azalak leun-leunak agertzeko, zimurri gabe, koloreak pixkat bizitzeko, vale? Argazkiak nolabait modifikatzen dira, jendea erakartzeko, vale? Arreta hori erakartzeko. Zergatik? Agian hasieran lortutako argazki horrekin ez delako nahikoa, vale? Erakusten dugun momentu hori besterik gabe argazki atera den moduan, ez da nahikoa jendearen arreta hori lortzeko, vale? Beraz, argazkiak modifikatu egiten dira, nolabait jendearen arreta hori lortu ahal izateko, vale? Nola egiten da? Koloreak bizitu, argazkitatik elementuak kendu, gehitu, forma aldatu, eta abar, vale? Kasu honetan, aplikazio hori nolabait ekiditu nahi duena da guzti hori, vale? Hau da, lortu nahi duena da, jendeak partekatzen duen irudi edo argazki hori, momentuan aterata izan behar da, eta aldaketerik gabe, vale? Filtrorik aplikatu gabe, eta argazkiari aldaketarik egin gabe. Hau da, erakusten dugun argazki hori dagoena eta hori da lortu duguna. Ez diogu aldaketarik egin. Ez txikia, ez handia, 0. Vale? Aplikazioa nola lortu? Betiko moduan, Playstorera joango ginateke, edo aplikazioen dendara joango ginateke, bertatik deskargatu, vale? Birreal dauka izena, eta instalatu egingo genuke. Ezin beste aplikazio bezala, vale? Hemen ez dauka misterio handirik. Aplikazioak instalatzeko momentuan, beti gauza bera da. Beraz, deskargatu, instalatu, baimenak eman behar dizkiogu hori kamera erabili izateko, vale? Ez badiogu baimenik ematen, ezingo dugu kamera erabili argazkiak ateratzeko, beraz, kamera horiek erabiltzeko baimen eman behar diogu aplikazioari, vale? Kasu honetan Birreal aplikazioa 2020an sortutako aplikazio frantses bat da, eta 2022 urtean edo gutxi bera pandemiatik ateratzeko garaian gutxi bera pixkat indar hartu zuen, bale? Gaur egun oraindik agian ez da ezagunena, bale? Ezagunena zein da betikoa, Instagram, bale? Twitter, ezagunenak Facebook, betikoak dira, baina TikTok, Birreal eta poliki bere garrantzia hartzen doaz, bale? Kontzeptu orokorra zein da? Oso simplea da. Egunero, argazki bakar bat argitaratzea, pertsona bakoitzeko. Bale? Telefonoak edo ezen momentutan notifikazio bat bidaliko digu, eta notifikazio hori bidaltzen digunean, guk
argazki bat atera behar dugun momentuan, inguruan daukagun hori, bertan argazki bat atera eta hori partekatu behar da. Vale? Argazki hori editatu gabe, ez da memorian daukagun ezer ere ezin da hartu, momentuan atera behar da argazki bat. Vale? Eta hori da nolabait partekatzen duguna. Eta kasu hontan bi argazki ateratzen ditu, ez bakar bat. Bat, kamera honenarekin, hau da, aurrean ikusten dugun hori ateratzen dugu, eta gero era berean selfie bat ateratzen digu, guk argazki hori ateratzen gauden momentuan, gure aurpegiaren nolabait momentu hori ere ikusi ahal izateko, bale? Eta bi irudi horiek irudi bakar batean nolabait fusionatzen dira. Bale? Pixkat kontzeptua arraro xamarra da zentzu horretan, zer ez daude utita horrelako gauzak ikusten, segurasko, bale? Baina hori da egiten duena. Orduan hemen ikus dezakezue, irudi horretan nola, bi real aplikazioaren partez, telefonoan, notifikazio bat, mezu bat iristen zaigu, bale? Eta mezu horretan esaten duguna da, hori, 2 minutu dauzkagula, bi realen kapturari edo argazki hori egiteko, bale? Behin hori aterata, partekatu egingo genuke, bale? Zer gertatuko litzateke 2 minutu hauetan argazki ateratzen ez badugu edo partekatzen ez badugu? Ez da ezer gertatzen, baina beranduago partekatzen dugunez, argazki horretan agertuko da, zenbat ordu beranduago, zenbat denbora beranduago argitaratu dugun guk argazki. Hau da, hemen bilatzen dana da pixkat irudi dinamiko, bale? Ez pentsatutako irudi bat. Orduan, aplikazioak erabakitzen duen noiz eskatuko dizun irudi hori partekatzea, eta aplikazioak mezua bialitakoan orduan inguruan dokazun horrekin argazkia atera behar duzu eta partekatu. Hori da aplikazioaren helburua. Argazkia naturala izan dadila, dinamikoa, eta ez prestatutako argazki bat edo filtroak aplikatuko argazki batekin, eta bar, bale? Beraz, mezua jasotzen dugu, aplikazioa irikitzen dugu, eta hemen eskubialdean daukazun irudian ikus daiteke adibide bat, bale? Eta horra gertzen da, goikaldean, denbora nolabait atzera kontatzen hasten dela, eta irudian ere ikus dezakezuan bi irudi. Alde batetik selfieko kamera horrekin ateratzen gauden irudia, eta gero irudia hundiena, kamera honenarekin aurrean daukagun hori ateratzen dugun kameraren irudi hori. Eta gero azpikaldean, argazki ateratzeko botoia, zooma, flasha ere aktibatzeko edo kentzeko, pixkat argazki normal bat atzen dugun aplikazio horren oso antzekoa izango da, argazkia lehen esan dizuen bezala, ez badugu notifikazio horren bialita gero, 2 minutu horietan argazkia partekatzen, adibide honetan ikus dezakezue nola argazkiaren azpikaldean agertzen den denbora kode bat, Horrek adierazten diguna da, zenbat beranduago argitaratu dugun argazki hori. Jendeak jakin dezan, ez duzula momentuan atera argazki hori. Zergatik ezakigu, baina ez du horrekin dakiguna da, momentuan ez duzula argitaratu. Eta ikusten duzunez, irudi guztietan bi kamerak dauzkagu. Alde batetik, selfia, gure irudia ikus dezaten, argazki hori ateratzeko momentuan, gure aurpegiak, gure sentsazioak transmititzen dugun aurpegi horrek, ere, nolabait jendeak ikus dezan.
argazkiak bat-bateko honetan unian bertan ateratakoak izan behar dira, lehen esan dizuen bezala. Sare sozial honetan ezin baitugu iragazkirik erabili. Ez da gure galeriako argazkirik hautatu ere, bale? Lehen aipatu dizuet. Ezin da aldez aurretik ateratako argazki bat izan, ez eta filtro iragazkirik ez izan, ezin dugu aldez aurretik ateratako argazki erabili, ez da filtroak aplikatu. Ez txuri beltzean jartzeko, ez ezertarako, bale? Ez gauzak zimurrak kentzeko, ez ezer, bale? Ez da koloreak aldatzeko, ezin da inolako filtro edo aldaketarik egin argazkiari, bale? Naiz eta momentuan atera. Lehen aipatu izan bezala ere, atzeko kamerarekin argazkia atera ondoren, gero gure selfie aterako luke, bale? Gero irudian, bi irudiak nolabait bat eginda geratzen dira, bale? Eta hau izango litzateke, nolabait, gero jendeak emojiak edo jarritzazke, bale? Edo zen sare sozialetan ikus ezagun simbologiara bilizasen ezagun, bale? Hori, gustatu zaizuela adierazteko edo horrelako gauzak, bale? Edo zen sare sozialetan bezala ere, hemen gure horma izango genuke, eta kasu honetan, aplikazioen kasuan esan nahi dut, dena publikoa da, bale? Aplikazio honek ez dauka pribatasuneko aukerarik, bale? Facebook, Instagram da guzti hauek, normalean, pribatasuneko aukerak izaten dituzte, zuk nolabait aukeratu dezazun, zer partekatu nahi duzun eta zeinekin, edo zein taldearekin, kasu honetan, partekatzen duzun guztia, jende guztiarekin partekatzen da, bale? Aplikazio hau, BeReal instalatzen dugunean eskatuko digun gauza bat izango da telefono zenbaki bat, bale? Aplikazioa lotuta dijoa telefono zenbaki batera, nolabait WhatsAppen gertatzen den moduan, bezala, bale? Eta hori egin da gero ez dauka misterio handirik zentzu horretan, bale? Baina hori ez dauka pribatasunik, beraz, partekatzen dugun guztia edonorentzat ikusgai izango da. Beraz, kontuz izan behar dugu zer publikatzen dugun, bale? Zeren edonork ikus dezake hori behin partekatuta, bale? Bale, oraingo zalantzarik ez daukazuela ikusten dut, beraz, aurrera jarraituko dut. Bale, BeRealen, oain txebertan esan dizuan moduan, dena publikoa da, bale? Beraz, gure lagunen gauzak ikus ditzazkegu, baina beste pertsona batzuna ere ikus dezakegu, bale? Edo zer gauza. Beste pertsona, ezagutzen ez dugun beste pertsona hauen adiskitasuna ere eska dezakegu, bale? Baina ezin diogu inori ez lagunik eta ez ezagunei, ezin zaio inori mezu pribaturik bidali, bale? Beste aplikazio batzuetan gertatzen den moduan. Kasu honetan, nahi izan ezkero, hori, adiskidetasuna eska daiteke eta izan dezakezu, baina ezin diozu mezurik inori bidali. Ez lagunei, ez pertsona ezagunei, ez da pertsona ez ezagunei ere. Bale? Beste aplikazio kontzeptu bat da, bale? Hau da, sare sozial asko bezala, momentuak argazkien bitartez partekatzen dugu, bale? Baina kasu honetan ezin dira mezuak bidali, adiskidetasuna bai beste sare sozial askotan bezala, baina hori mezuen kasuan adibidez ez, bale? Eta partekatzen dugun pribatasun alde honetan ere, lehen esan dizuan bezala, kasu honetan ez dago konfiguraziorik horretarako, bale? Argitaratzen dugun edozein irudi, publikoa izango da zuzenean, bale? Edonorentzat. Eta edonor ikus baldin badezakeo, bueno, hor, bakoitzak ikusiko du zer argitaratzen duen eta zer ez, bale? Hau da, zer ikusten den argazkian, ume txikiak argitzen diren edo ez, eta abar, bale? Beraz,
pixkat zentzuz jokatu behar da, baina, bueno, hau edozein sare sozialetan bezala, vale? Ez argitaratu edozer gauza, eta argitaratzen dugun gauzeiekin, edonor ados egon beharko litzateke kasu honetan, vale? Bueno, laburbilduz, aplikazio oso basikoa da. Beraz, kasu honetan ez daukat asko komentatzeko aplikazioen inguruan, vale? Nahi denean ezin da edukia partekatu aplikazioak bidaltzen duenean bakarrik, vale? Edozein sare sozialetan gertatzen dena da azkenan edozein momentutan partekatu dezakegunez edozer gauza eta egunean zehar partekatu nahi dugunean ere egin dezakegu. Oda, egunean 10 aldiz partekatu nahi baldin badugu, ez daukagu eragozpenik horretarako, beraz, 10, 20, 100, vale? Edo ezer. Bakoitzak geratzen du zenbat aldiz publikatu egunean eta zer. Kasu honetan, egunean behin argazki bat, punto. Ezin da beste ezer argitaratu egunean zehar. Vale? Egunean behin hori da argitaratu dezakegun gauza bakarra aplikazio honen bitartez. Vale? Eta sare sozial honek pixkatek editu dezakena da, lagunekin, familiarekin, bazkari batera, afari batera joan ezkero, nahiko tipiko esaten da argazki bat ateratzea, platerrari oso politak gatu delako eta lagunekin partekatzeko eta ez? Bueno, kasu honetan, aplikazioak ez baizu notifikazioa bidaltzen momentu horretan, ezingo duzu hori egin. Vale? Beste aplikazio batzuk erabiltzen baitugu, Instagram, Facebook edo beste dozen aplikazio erabiltzezkotan, ez daukagu arazori, edozein momentutan argitaratu dezakegu edozein argazki eta nahi ditugun argazki guztiak. Ez dago limiterik zentzu horretan. Vale? Beraz, aplikazionek lortzen duena da pixkat limite bat jartzea. Vale? Eguneroko jakinarazpen bat bidaltzen da, atzeko eta aurreko kamerakin argazki ateratzeko, vale? Bi argazki aterako ditu, baina bat bezala argitaratzen dira. Lehen ere, hau esatea gaztu zait, kamerari baimena eman bartzaio argazkiak ateralizateko, baina notifikazioei ere baimena eman bar dizkiogu hau da. Bakoitzako aukeratzen du ze notifikazio jasotzen dituen zein aplikazioetatik, vale? Kasu honetan, aplikazio honen notifikazioak ez baitugu onartzen, ez gara konturatuko aplikazioak noiz adierazten digu, noiz den gure partekatzeko momentu hori. Beraz, ez gara konturatuko eta beti normalena izango litzateke berandu argitaratzea. Vale? Beraz, aplikazio hau erabili izateko gomendagarria da notifikazioen baimen hori ere ematea. Vale? Modu horretan, aplikazioak notifikazio bidaliko dugu, guk momentu horretaz nolabait erresago konturatuko gara eta momentuan argitaratzeko aukera gehiago izango ditugu modu horretan. Vale? Jakinarazpena egin ondoren 2 minutu daude ateratzeko, bale? Hau da, notifikazio hori, jakinarazpen hori jasotzen dugun momentutik 2 minutu dauzkagu argazki atera eta partekatzeko, bale? Bizke horri bili behar da. Az daukagu asko pentsatzeko hastia, bale? Bakarrik 2 minutu. Eta ezin da iragazkirik aplikatu, ez da muntaketarekin, bale? Ezin dira elementuak argazkirik kendu, ezin dira elementuak argazkian jarri, ezin dira testuak gehitu, ezin dira emojiak gehitu, ez ezer, bale? Argazki ateratzen den bezala, hori da argitaratu behar dena, bale? Ezin da beste ezer egin. Bueno, mila esker, gaurkoan gurekin hemen egotagatik, ikusten dudanez gaur ez daukazue zalantzan dirik, minutu pare bat itxarongo ditut aber zuen zalantzak idazten dituzuen, eta zalantzarik ez daukazue, gaurko zenben utzuko dugu. Ja, bueno, udako porrak iritsi aurretik ez zaigu denbora asko geratzen, eta aste hau izango da, okerrez banago, momentu bat, oraindik hitzaldi hau, ostegunean hitzaldi bera daukazue, baina kasu horretan gazteleraz, eta oraindik beste bat geratzen da, ez, honekin hau izango da, nolabait azkena irailara arte, bale? Irailean berriro bueltatuko gara
hitzaldiekin, eta, bueno, ea hitzaldiek bai hauek edo bai hurrengoak gustuko zuen, eta espero dut baietz, eta bueno, gauekin asko ez bada ere zeo zer ikas dezazuela. Bueno, gusten duanez ez daukazue zalantzarik, mila esker gaurkoan gurekin hemen egotagatik, eta hurrengora arte. Agur!